azkenean amaitu da. Espainiako Auzitegi Konstituzionalak amaitutzat eman du bateragune auzia eta bazpen horrek itxi egin du 14 urte baino gehiago iraunduen atala. Gaur bildu dira Auzitegiko magistratuak eta aurreko astean Juan Carlos Campo Espainiako Auzitegi Konstituzionaleko magistratuak zirriborro batean proposatutakoa onartu dute. Bateragune auziko epaiketa ez da berriro egingo. Epaimahaiko 11 magistratuetatik 7 bozkatu dute auzia ixtearen alde eta 4 kontra. Itzul inguru handiko zibidea izan da, izan ere 2020ko udan ere eman zuten betiko amaitu zela. Alta, Espainiako Auzitegi Gorenak beste 3 urtez arnasa eman dio auziari epaiketa berriz errepikatzeko aukera auspoturik eta auziperatuak izan zirenen eskaera aintzat hartu gabe, harrigarriki akusazioaren argudioa indartuta. Arratsaldeon, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako eskola erlijiosetako lan gatazkak bere horretan dirau. Gaur dute Kristau eskolako eta Izeako ikastetxeetako langileek 10 greba egunetatik lehena. Sindikatuek eta patronalek adostasunik lortu ezean, ez da azkena izango beste 9 egunetarako ere grebara deitu baitituzte ELA, LAB, Esteilas, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Zehazki bihar eta urtarrilaren 23tik 25era, otsailaren 6tik 8 eta 19an eta 20an egingo dituzte lanuzteak. 2021ko abendutik iraungita daukate lan hitzarmena eta hura berritzearen alde ari dira borrokan. Beste errepide istripu hilgarri bat jaso da Nafarroan gaur, 3. aste honetan. Oraingoan lanean kamioia gidatzen zihoan garraiolari bat da zendutakoa. N101 errepidean gertatu da ezbeharra Kadreita parean. Nafarroako gobernuaren arabera, elkarren kontrako norantzkoan zihoazen zisterna kamioi batek eta garabi kamioi batek aurrez aurre jo dute, oraindik argitu ez dituzten arrazoiak direla medio. Jose Mari Agirretxe Porrotxen eta Sareren manifestazioan parte hartu ostean, Itziar Ituñori egindako aurkako kanpaina deitoratu zituen atzo, Sare herritarreko bozeramaile Begoatxak gurean. Entzun. Gure elkartasun eta babesik eta bezarkadirik handien helarazi nahi diegu, bai Jose Mari Agirretxeri Porrotxi eta bai Itziar Ituñori, ez? Ezin daitekelako giza eskubideen defentsarengatik ezin daitekelako inor kriminalizatu, alderantziz izan beharko litzateke eta inorren ogibidearekin jolastea ere ez litzateke ez da bat ere bidezkoa, ez? Eta beraz, hemendik Saretik bai helarazi nahi diegu gure elkartasunik, gure beraiekiko konpromisorik handiena eta nola ez bezarkadarik ez duena. Eusko Jaurlaritzak ere Itziar Ituñori egindako kritikak gaitzetsi zituen. Entzun Minguez Zupiria bozeramailearen hitzak. Dago mundu bat sare sozialetan oso zekina dena, oso salagarria dena eta min handia egiten duena, eta esango nuke kasu honetan Itziar Ituño personaren aurkako gauza desegokiak, itsusiak eta irangarriak izan direla sare sozialetan eta horiek salatzen ditugu. Larun batean Bilbon izan zen manifestaldia legezkoa izan zen, beraz ez dago lege urreketarik bere konportamentu horretan eta uste dut behin eta berriro gogoratu behar dugula daukagun eskubidea bai manifestaldiak egiteko eta bai gure iritziak adierazteko. Gaur ospatzen da San Anton edo Txakolin eguna Getarian, gerturatu gaitezen festara.
Noiz nola hasi denok dakigu, nor daki nola amaitu, eta bakoitzak bere gogoa. Arratsaldeon eta ongi etorri, 7 pasata iritsi zaigu albistegiari heltzeko unea. Gaurkoan hezkuntza izango dugu hizpide. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako eskola erlijiosatako lan gatazkak bere horretan baitirau. Gaur izan dute kristau eskoletako eta haizeako ikastetxetako langileek 10 greba egunetatik lehena. Hezkuntzan segiz, ikastoletan lan hitzarmen berria erdiesteko aurreakordioa sinatu du LABek ikastolen elkartearekin eta Eusko Ikastolen Batzarekin. 2027an ikastoletako langile guztiek langile publikoen soldata bera izango dutela jasotzen du akordioak. Ikastoletako lan hitzarmena berritzeko urratsa egin dute gaur ikastolen elkarteak, Eusko Ikastolen Batzak eta LAB sindikatuak. Sindikatuaren esanetan patronalek mahai negoziatzailera eraman dituzte LABek ekainean Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailarekin sinatutako akordioaren edukiak, baita erosalmena bermatzeko, enplegua mantentzeko eta lan zamak arintzeko neurriak ere. Sindikatuak zehatu ditu aurreakordean erdietzi dituzten hobekuntzak. Soldata igoerak adostu dituzte 2027ko langile publikoen soldata bera edukiko dute ikastoletako kategoria guztietako langileek. Gainera langileen erosalmena bermatze aldera langile guztiei 15,3 igoko diete soldata. Soldatena ez da izango hobekuntza bakarra, akordioak prozedura bat jasotzen du jaiotze tasaren jaitsiera dela eta enplegua mantentzeko. Ondorengo hilabeteetan ere negoziatu eta adostuko dira euskara eta hizkuntza gaitasuna indartzeko behar bereziak dituzten ikaslei arreta hobetzeko, hezkuntza berrikuntzan sakontzeko, kudeaketa hobetzeko eta langileen lan zamak arintzeko figura berriak eta horrekin batera 60 urtetik gorako langileen berritze planak gauzatzeko neurri zehatzen azterketara egingo da. Zaporeak Europara iristen diren errefuxiatuei janari duina eskaintzen dien irabazi asmo gabeko elkartea da. Egun, Grezian dauden errefuxiatu esparruetan janaria prestatzen dute harrapatuta dauden pertsona zaurgarrienen bizi baldintzak hobetzeko helburuarekin. Zaporeak gertutik ezagutzeko Elena Ruiz de Azua kidea dugu pantailaren beste aldean. Kaixo, Elena? Kaixo, egunon, atxaldeon. Hasteko, hasieran labur aipatu badugu ere, zer da Zaporeak zehazki? Beti esaten dugun moduan, Zaporeak da elkarte bat, hemen herrikoia, Donostian jaio zala, eta gure helburua izan zen, eta jarraitzen du izaten, Grezian geldituta dauden pertsona asilo eskerdun guztioi, ez dakaten edo urratzen zaien elikazio eskubide hori, ematia edo bermatzia. Non jaio zen proiektu hau? Nondik dator?
Berez jaio zen hemen Donostin Intxarrondoko auzoan, hor sozietate gastronomiko batean, orduan hor zeuden kideak esan zuten justo gaina ailan ume Kurdistanekoa ikustenean argazkiak edo justo refuxiatu krisi migratzailea argazkiak eta irudiak oso famatuak egin zirenean, esan zuten, zer egin dezakegu ez, nola lagundu dezakegun, eta orduan esan zuten, bitu, guze dakigu egiten, sukaldatu, orduan juntzian Txioseko uarte batera, dela Grezia ondoan, Grezian dagoela, Turki ondoan dagoela, baita ere, eta hor juntzian sukaldatzea, berez proiektua 6 hilabeterako hasitzen, baina hoxe, jadaramatzagu 7-8 urte, oseak hoxe. 8 urteko ibilaldia duzue orduan. Esan bezala, gaur egun, Grezian, Lesbosen zehazki, dauden errefuxiatuentzat ortorduak prestatzen dituzue. Zein da jatorrizko herrialdetatik ihes egin behar izan duten pertsona hauen egoera? Oso txarra, oso larria, gaina jungea ikusten ez, hoxe, 7-8 urte hauetan gauzak ez diela hobetu. Oraintxe bertan adibidez, kanpamenduetan dauden ume guztiak ezin dute eskolara jun, beraz ez dakate aukera ikastolara juteko edo ikasteko, ez? Gero baita ere pertsonak ezin dute sukaldatu, nola lehen ez egon kanpamendua, Moriako kanpamendua sute bat izan zuen, orain ez diete usten zurik egiten, beraz ezin dute sukaldatu, eta ezin baldin badute sukaldatu, ezin dute janez edo bazkariak izan horregatik hain garrantzitsua da gu hor jarraitzea, gu geharako entitate bakarra bermatzen dula elikagai eskubide hori izatia. Orduan, errefuxiatu kanpaina bat baino gehiago zeuden aurretik, baina kanpamendu batean, zute bate egon zenez, aldatu egin behar izan zinaten, ez? Hoi da, bai, gu hasiera batian Txioseko uartean hasi ginen. Gero Txiosetik jun ginen Atenasera eta Patrasera, eta gero ja Lesbosen egon ginen. Lesbosen jarraitzen dugu arte hortan, baina leno Moriako kanpamendua zegoen. Moriako kanpamendua zen Europa kanpamenduko handiena, zekalako 4.000 pertsonentzako lekua, baina berez 23.000 pertsona zeuden hor barruan, orduan imaginatu zenolako goera zen, ez? 4.000 pertsonentzako leku batian 23.000 egotia, eske es una burrada. Orduan, hor ginen, Moriako kanpamendu hori zute bat izan zuen, eta orduan beste kanpamendu bat egin zuten, dela orain bertan dagona, Karatepe deitzen dioguna. Orduan, gu hor jarraitzen dugu Lesbosen uartean, daramatzagu ja 3-4 urte. Aldatu dute kanpamendua, baina, hoxe, egoera ez da aldatu, hau da, jarraitzen du super larri izaten, hoxe, umeak ezin dira eskolara jun, pertsona bat gaixo hori jartzen baldin bada ez daka eskubidea edo aukera juteko medikura edo farmaziara juteko, orduan oso larria da. Ez dakate ez da iturri ur potablerik ez dakate ez da, orduan imaginatu ez, egotia leku batean nun ura ez da ona, beraz bakizu ur hori erabiltzen baldin badezu, igual gaixotasunen bat hartuko ez du, eta gero gaixotasun hori tratatzeko ez dakazu medikura juteko aukerarik. Bertan daude medikuak orduan voluntarioak izango dira, ez? Zuen antzera? Hoi da, bai, berez instituzio edo entitate bezala ez daude mediku ofizialak edo catering ofizial eta gozoiek ez, baina gero guztia funtzionatzen du elkarteekin, gu elikagaia ematen dugu, bazkariak ematen ditugu, gero beste batzuk daude, zeintzuk medikuntza emate dute edo sanitateko laguntza ez, izan leke gaixotasun, gastroenteritis, anemia eta gozoiek, baita ere salud mentaleko gauza pilo bat gerozta gehiago, gaina baita ere daude beste elkarte batzu, zeintzuk ematen dituzte ikeleseko klaseak edo, baita ere gero beraien artean jundia pizkat, autoantolatzen gauzak aurrera eramateko, baina guztia da gizartearen elkartasunarekin eta beraien indarrarengatik. Zuen kasuan, sukaldaritzan jarri zenuten indarra, eta eginbidari begira nola antolatzen zarete, nola egiten duzuelan? Bitu, normalean, sukaldera juten geha 7 kaldera gutxi gora bera. Eta hor sukaldean hasten geha, barazia garbitzen, pikatzen, eta ikustea, ez da, imaginatu, orain bertan 3.000 otordu egiten ari geha egunero, beraz, 3.000 otordu horiek egiteko, elikagai pilo bat prestatu baritugu, ez, tipula, izakit piperrak, azenarioak, garbitu, zatitu, pikatu eta guztia, eta gero baitartean arroza egosi, hoi guztia, eta gero enplaterra hasten geha. 3.000 otordu horiek enplatatzeko behar ditugu 2 ordu baino gehiago.
Orduan baita ere hortze, hoxe, denbora doa, gero baita ere bestalde dazkagu hor ikusten zean ogiak ez egite ditugu baita ere, orduan okindegia dakagu, orduan da un no parar, egoten geha sukaldean, eta hoxe, bai barazkiak zatitu, egosi, ogia egin, gero enplatatu, gero putxero horiek, ni ahi asartzen naiz, putxero horietan baita ere garritzea, gero kanpamendura jutea baita ere repartu hori egitea, azkenean 3.000 ordu horiek repartatzeko, denbora egin behar da, eta ezin da egin, como pinpan, ez? Azkenean, hoxe, pertsonak dira, eta eman behar die baita ere beraien jarraimen bat, azkenean aprobetzatzen dugulako, ez? Erreparteko momentu hori egiteko jarraimen bat, nola dauden beraiek, nolako egoeran dauden, eta kanpamenduko egoera baita ere ikusteko, edo, bai, ikusteko eta beraiek egiteko. Lan eta denbora asko igarotzen duzue orduan voluntariotzan, zenbat zarete zehazki? Berez, sukaldean daude 6-7 langile fijo, diela asilo eskaeradunak, daudela kontratautak, eta gero, hilabetero doazte baita ere 4 pertsona Euskal Herrikoak voluntariotzan. Oraintxe bertan justo otsaila eta gero uste hasiko gehala ja 4 ordez 8 pertsona bidaltzen. Zergatik, hoxe, 3.000 ordu prestatzeko jende pilo bat behar dugulako, eta orduan oraintxe bertan, hoxe, 6 pertsona eta 4 horiekin 10 diela, nahiko eskaz gelditzen dira, eta egia da, juten dela, gero kanpamendutik juten dira voluntarioak baita ere, baina, bueno, ikusi dugu behar degula, jende gehiago, ez, jende estable edo, lanean, lan hori ateratzeko, beraz, hoxe, dazkagu, 6-7 pertsona kontratautak beti hor, asilo eskaradunak, eta gero orain 4, baina gero 8 pertsona jungo diela Euskal Herritik voluntaritza moduan. Begira, orain Euskal Herrira itzuliz, asteburura begira, danbor bat euro bat, otordu bat, kanpaina abiatu duzue, Donostiako danborradan parte hartzen dutenei zuzendua dago, zertan datza kanpaina honek? Bai, hoxe, berez, kanpaina hau duela pare bat urte egin genuen eta oso ondo funtzionatu zuen, baina orain berriro bota dugu, ez, gizartera, ez, azkenean da, hoxe, hasiera batian zan, tanborradan egiten zuten jendia, ez, tanborradetan, barrila ez tanborra, euro batengatik pin bat zekaten, eta guk euro horrekin otordu bat prestatzen genuen, eta nola nahiko harrera ona izan du gizartean, baita ere animatu geha jartzen beste puntuetan, izan leke liburutegietan, izan leke tabernetan tala, gero, tanborradetan ez dien ateratzen jendia baita ere parte hartzeko, orduan berez, gure helburua zen, hoxe, tanborrada eguna ez, Donostiko eguna dela, festa bat dela, baina baita ere festa solidario bat bihurtzea. Bai, babes eguna ere izango dela orduan. Babesa emateko garaian, bestalde, beste zein modutara eskaini dezakegu herritarrok laguntza? Guk beti esate egon dugu, ez? Izan lehike voluntariotza moduan, bai Grezia sukaldean dakagun voluntariotza egitea, baita ere ben Euskal Herrian, bazkenean ekitaldiak, elikagai bilketak behar dugu jendia, hori da izango litzezke voluntariotza moduan, eta gero bestela baita ere izango litzezke bazkide moduan, ez? Hilabetean 5 euro, 10 euro bat, azkenean bakoitza alduna guri guztia super ondo etortzen zaigu. Bai individualki, baita enpresa batean, eskola batean, gero igual umeekin elikagai bilketa bat egitea, azkenean jendean nahi baldin badugu beti gaude superprest, eta oso ondo hartzen dugu ematen diguten lagun guztia. Mila esker Elena Ruiz de Azua, gaur gurean errefuxiatuek bizi duten egoera eta zaporeak taldeak egiten duen lanaren ondik norakoak azaltzearren. Mila esker zuei beti bezala ez, altavoz moduan edo izateagatik. Politika gaietara egingo dugu salto, Auzitegi Konstituzionalak Arnaldo Otegi Bilduko koordinatzaile nagusia babestu eta Bateragunen auziko epaiketa errepikatzea baztertu du.
Urtarrilaren 4an abiatutako bigarren hautespen aldia igandean bukatu zen, EAJak Eusko Legebiltzarrerako egiten ari den hautagaitza prozesuan. Orain, paradalez, 27an berretxiko dute lehendakari gai gisa. Nafarroan, Maria Txibite Nafarroako gobernuko lehendakariarekin bildu zen atzo Joseba Siron Iruñeko alkatea. Ikusi. Maria Txibite Nafarroako presidenteak eta Joseba Siron Iruñeko alkateak bilera egin zuten atzo. Batetik, Nafarroako hiriburuan etxebizitza berriak sustatzeko ekintza bateratuak aztertu zituzten. Besteak beste, udal berriak bultzatzen duen etxebizitza sozialerako plana. Era berean, bat etorri dira hirian bizikidetza hobea bultzatzeko beharrarekin, haren izaera anitza gehiago errespetatzen baitu. Belosoko, Etxabakoizeko eta Arrosadiako Nafarroko Unibertsitate Publikoaren kampuseko udalaz gaindiko eragina duten sektore planen bilakaera ere aztertu dute. Plan horien bidez, etxebizitza libre eta babestuak eraikiko dira eta beste hirigintza garapen batzuk eginen dira. Halaber, etxegabetasunaren arazoari aurre egiteko ahalegin bateratuak ebaluatu dituzte. Bi buruzagiek bi erakundeen arteko lanaren bidez bultzatu beharreko beste bi gai ere aztertu dituzte. Batetik, erorien monumentua deritzonaren etxipen prozesua eta bestetik herri pagaina auzoaren egoera. Txibitek Asiron abenduaren 28an alkate izendatu zutenetik egiten duten lehen bilera izan da. Ekonomian, LAB, CGT, Steilas, ESK, EHN eta 3 sindikatuek elkarretaratzea egin dute gaur Nafarroko jauregiaren aurrean patronalaren impunitatea eta foru gobernuaren konplizitatea salatzeko. LAB, CGT, Steilas, ESK, N eta 3 sindikatuek elkarretaratzea egin dute asteazken eguerdian Nafarroko jauregiaren aurrean patronalaren zigorgabetasuna eta foru gobernuaren konplizitatea kritikatzeko. Astelenean Arriben izandako lan istripuaren ostean deitu dute protesta eta asteazken honetan Kadreitan izandako istripu batean hildako kamioilaria batu dute. Lan istripu gehiagorik ez, hiltzailea patronala gobernu konplizea lelopean. Edabidei egindako adierazpenean, ESK-ko Iratxe Alvarezek deitoratu du Nafarroak laneko ezbeharretan marka guztiak hautsi dituela. 2024an 4 pertsona hil baitira lan istripuz. Horren harira, Maria Txibite foru gobernuko presidenteari eskatu dio, baliabide gehiago eta diru gehiago ikuskatzaiengan eta odoluste hori geldiaraziko duten neurrietan. Aste honetan, Nafarroan 4 langile hil dira lan istripuagatik, eta Nafarroako gobernuari legea betetzea eskatzen diete, gobernua azken erantzulea izanik. Arabako ibaiak alik eta baldintza honenetan egoteaz arduratzen den Mediterraneoko ibaiak enpresako langileek elkarretaratzea egin dute lan baldintzen prekarietatea salatu eta lan osasun hobea eskatzeko. Mediterraneoko ibaiak aldi baterako enpresa elkartearen langileek beraien lan baldintzen hobekuntza aldarrikatzeko elkarretaratzea burutu dute ura agentzia publikoaren egoitzaren aurrean. Mediterraneoko ibaiak izan ere, urak azpikontratatutako enpresa da Arabako ibaien mantentze lanak egiteko. Langileek hilabeteko greban murgilduta daude. Baieztatzen dutenez, gero eta lan gehiago egitera behartuak izaten ari dira, beraien hitzarmena barneratzen ez dituen lanak egin behar dutela ere. Horren ondorioz, langileen osotasun fisikoa arriskuan jartzen ari dela salatu dute. Pedimos menos precariedad, más salud laboral, debido a las cargas de trabajo que estamos sufriendo por obras de construcción que hacemos en los ríos que no estaban dentro de nuestro ámbito funcional del convenio y que están dando lugar a accidentes de trabajo y problemas.
Mediterraneoko ibaiak enpresak momentuz ez dio langileek egindako proposamenari erantzunik eman. Astelenean abiatutako greba ia erabateko jarraipena izaten ari duena, hilabete batez luzatuko da. Hori bai, behar izatekotan, behin hilabetea bukatzerakoan grebarekin jarraitzeko asmoa erakutsi dute Mediterraneoko ibaiak enpresaren langileek. Heldu da sagardo berria Euskal Herrira, atzo hasi zen 2024ko txotx denboraldia. Inigo Etxezarretak Endol Sarmiento talde arabarreko abeslariak eman zion atzo hasiera eta berarekin izan ginen atzo. Ikusi. Logeletako sabaiek. Sagardo denboraldia dagoeneko hasita sagardogilek egindako uzta konpartitzeko unea heldu da. Probatzen lehen izateko aukera eman diote ETS Endol Sarmientoko Inigo Etxezarreta abeslariari. Hasiera batean, pixkat harrituta, ez denekilako hainbesteko garrantzirik zuenik, eta gero bestalde, pozik, uste dut taldearekin ere, errekonozimendu edo omenaldi moduko bat ere badela, eta orduan, gozatzen, momentuz gozatzen. Endol Sarmientok 2005an ekin zion Arabako Errioxan. 19 urte zaritu ostean Euskal Herriko musikaren gailurrera heldu da, euskaraz gehien entzuten den taldea izateraino. Eta esan dezakegu sagardotegiek eta ETS taldeak badutela antzekotasunik, zoriontasunean sagardotegietan eta kontzertuetan sortzen den giroan esaterako. Egia da taldea, ardogintzarekin eta ardoaren munduarekin oso lotuta dagoela, bertakoa garelako, araberresekoa garelako, baina aldi berean ere ni sagardoa kontsumitzen dut eta 3-4 aldiz urtean etortzen naiz, lagunekin, familiakin, holako ez bakarrik sagardoa eta baizik eta sagardotegiako eskaintzen duten plan edo esperientzia honetaz gozatzera. Ordune, ez naiz berria hemen eta gainera, beti nolait bizitza ospatzen du sagardotegietan eta gaur egun, gaur behintzat, itxi da pixkat zirkulo hori eta niretzat ere izandako errekonozimendua eskartzen dut, ez. Datorren urtean taldeak 20 urte beteko ditu eta ospatzeko kontzertu berezia egingo dute Beken. Bere ibilbidearen azken kontzertua izango dela aurreratu dute. Momentu honetan egia oso zentratuta gaudela gure 20. urte horretan kontzertu berezi bat prestatuko dugu, ez bakarrik kontzertuak baizik eta egun osoko programazio bat izango duen jai egun bat, eta guretzat ez da kontzertu bat izango da gure historiari egindako omenaldi bat, eta ez bakarrik gure historiari baizik eta herriko jaia egindako omenaldi bat. Orduan, ez da izango kontzertua, izango da esperientzia moduko bat, kontzertu luzeagoa, kolaborazioekin gauza gertatuko dira, eta hori eta bi bek saldu dira, 40.000 sarrera gelditzen dira azkenak, 3. eta jazta gehiago ez ditugu aterako, eta orduan pixkat ere harrituta jendearen erantzunaekin. Bira arrakastatxoaren agur kontzertua izango da, agertokietatik aldi baterako urrundu baino lehen. Adin guztientzako jaialdia taldearen historiako handiena. Bada joan nahi eta oraindik ez baduzu sarrerarik agortu baino lehen erosi. Azken albiste honekin, iritsi gara albistegiaren amaierara, hauek izan dira momentuz jaso ditugunak, bestela ere badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, amaika.eus atarian ongi izan eta lastera arte. Ez nuen inoiz pentsatuko estaldura ona izango nuenik? Bagasarri, txindokin eta larunen, baita gorbeiaren egalean, ernion edo izen ere. Euskaltelekin estaldurarik zabalena duzu hemen, eta hemendik kanpo, eta gainera 5G ere bai.